Udalak martxan ipini dauen proiektu da, aste batzuk martxan dauenak eta elkarlanean eskoleagaz egiten duguna. Jankidek bazkaltzen amaitzen daurienean, lapikotik urtetan ez dana, hona ekartzen dugu eta horretarako prest dekoguzan ontzietan, manan, betetzen duguz, plastikoa gainetik ipini eta selladorak holan gelditzen jakuz, ja, prest etiketak ipintzeko. Etiketak eskinean jartzen dira bazkari ikusteko. Egunaren arabera, segun zenbat sobre egon direzen, hainbat ontzin. Ikasle egiten da horina da, sukaldariek itzitako nebera batean izten da hori taper guztiek, eta gero ikasleak doaz, neberita txiki batea sartzen da hori taper guztiek, transportetan da hori ona, eta hori sartzen da hori makina honetan taper guztiek egunero. Jarri gara kontaktuen Makoko trabajador sozialagaz, Gurutze Gorriak eta Caritasegaz, beraien familiakaz eta erabiltzaileri moteko honen berri. Behar edo gure dauen pertsona guztiek aukeradeko nebera honetara etorri eta janaria hartzeko.